Kaixo danoi, Itziar naiz, aktorea. Askotan izan naiz harrapasankeko epaile, batzutan coacha bebai. Eta, nahi nizkizuke, oholtza gainean gauzenean pare bat aholku emon. Niri balio doztezenak. Lehenengoa, oso konzentratuta egotea. Hau da, bildur eta lotxa guztiak alde batera ustea eta egiten ari garen horretan kontzentratzea. Ez despistatzea horren erraz. Entzutea, segertatzen ari den, publikoari erreparatzea, hori bat. Eta bigarrena da, zerbait kontatzen ari garenean, bai dantza bat edo antzespen bat, oso importantia da eskuzabalak izatea. Ez izatea txiki, ez dena tokian, baizik eta emonak izatea. Ateratzea barnean daukagun hori eta eskaintzea. Horixe, gauza bi horiek. Eta gero, zer eneuke inoiz egingo, ez dena toki baten gainean. Badibidez, ni holan irakatsi zidaten, bizkarra emotea. Hori da antzerkiaren edo dantzaren arautako bat, ezta? Bizkarra ezin dela emon, segatik, aurpegiaren keinua izkutatzen dugulako. Eta askotan, bizkarra emoteak, lotxa, beldurrak, hori da adierazten dau. Orduan beti aurpegi emon, aurrera eta erakutsi ondo, zer dakigun egiten.